Eta erabaki horra izan daiteke luze honetan lorturiko tartea. Poparian azken luzean Aizperroren mutilek egundo tolan egin beharko lukete 10 segundo horiek jateko Baserri. Bai, eta zaila da, ikusten da parekotasuna ondila dagola bi talde oin artean, eta 9 segundo aurretik zoazela entzuten duzunean horrek animo izugarriak ematen ditu, ez? Eta agian besteak 9ko ez diote esango 6 bate atzetik direla, baino asko da parekotasuna horretan, ez? Hor dira bermeotarrak 8 ia 9, 15 eta 31 bermeotarrentzat denbora. Eta jarraian hortik agertuko direnak Sanjuandarrak izango dira, baina hementxe dator Astillero, lanak amaitzear azken txampan Astillero. Erne Jaun Andreo, Garmaren agindutara hortxe dira Salzamendiren gizonak. Eta azkar, baga aprobetxatuz 42 paladan barru. Ez dute hobetu, San Pedroren denbora, 3 segundu gehiago, 21-0-0 Astilleroren denbora. Aurrez San Pedroko 20 eta 56koa markatu du, honek zer esan nahi du? San Pedro eta Hondarribiren artean gutxienez, hor tartean Astillero kokatuko dela San Pedro tarren mesedetarako Baserri. Bai, Hondarrabiak hori etzizaio komeni Hondarrabiari tartean inor sartzea, iak San Pedro bere aurretik egitea lortu dun, baina oraingoz ikusi dugu Astillero tartean sartu zaiola, eta San Pedro alde beste 2 puntu gehiago, ez? Hortxe dira Sanjuandarrak, gogoratu, tostatxo bat hausi dutela, aziran lehen txampan, eta horren ondorioz azken tokian ari direla orain, eta hauentzat hortxe dituzue, lehen ziabogan orain Sanjuandarrak. Urdaibaikor, 5 eta 11ko kronoa markatu du. Hemen Pedreño amaitzen, Pedreñarentzat 21 eta 5 segundo. 21-0-5, eta hauek ere Hondarribiaren aurretik kokatu dira, beraz tarte hau ere San Pedro tarren mesedetarako. Bai, mesede beste punto bat gehiago ikusi gomen Pasaido Onibanek, 5-13 egin dula ziabogan, lehenengo bere ziabogan. Oso denbora ona, Orioren denbora. Urdaibai 5-11 markatu du, San Juanek 5 eta 13. Eta hemen da Castro azken txampa. Denborarik onena markatuko dute. Azken 10koa eskatzen Jimeno Patroia. 20 eta 58 Castrorentzat. 87, 20, 58, Eta Urdaibai eta Orioren artean, Erne 17 segundo orain, Urdaibaiko Oriori, ikaragarri. Ari da, hobetzen orain Urdaibai azken bi luze hauetan, eta kontrakoa seguruenik Oriotarrentzat. GPS-arekin badugu konfiantza, honek ez du txik egiten, eta Bermeotarrek Oriori 17 segundo, ikaragarri dabil orain, Bermeo. Ikusi, Orio eta Urdaibairen arteko norgehiagoka, Baserri harrigarria azken bi luzetan Bermeokoek eginiko lana. Bai, hor ikusten da, horre minutuko tartea beharko luke izan, eta ikusten da barka Urdaibaik ze alderatze egin du Orion ontzian atzetik, izugarrizko 3. luzea egin dute Bermeokoak, eta 4. honetan badirudi Orio harrapatu nahi horretan izugarrizko estropada eta azken luzea egiten nahi direla, eta horrek esan nahi du zailkapenean gaurko berdintasun hau apurtuko dutela Bermeon alde, ez? Bai, behar bada punto bakarreko tarte izango da, baina golpe psikologiko hor geratuko da, aurkariaren etxean, erlojupeko leian, eta egurra, Bermeotarrek Oriotarrei, hortxe datorre ontziparea, aurretik Karrilloren gizonak, baina Urdaibaik 16 segunduko abantaila du une honetan. Erne Oriotarrak amaitzen, oraintxe amaitu dute Oriotarrek. Oriotarren denbora 20 eta 37. 20 eta 37. Behin-behineko zelkapenean lehen tokian da Orio 20 eta 37. Baina Erne Bermeotarrak oraintxe datoz eta.
Amasei, amazazpi segundo bizkorrago datorrela. Ezaten digu pantailako datu sortak. GPS-aren datuak dira hoie. Pospozik datoz Bermeotarrak. Bai, denbora jakinik ikusi dugu estriborreko hankekoak bi arronkada edo nola galdu ditu ontzia zuzendu arren. Hogei eta hogei, 16 segundotan hobetu dute Urdaibaikoek Oriotarren denbora. Hogei eta hogei, bandera hitza entzun dugu, baina Erne, oraindik ezin hori ezan, San Juan lanean dugu eta begira, nora joan den patroia, hortxe da lurrean, golperen bat edo, agian hartuta nekea ere bai ikaragarria, tentsioa ere bai, Asier Aregoren alegina irudi hauek erakusten dute, eta Toni Montenegro nola hurbildu den beraren gana, txikituta patroia, txikituta, Arego, estropada handia egin dute Bermeotarrek, adirazgarria benetan irudi hau, begira nola dagoen Asier Arego estropada amaitu eta gero. Horrezin dezan Lemazainek ez du lanik egiten estropada batean. Lehertuta dago gizona, lehertuta. Animoak ematen, denbora guzian erreferentziak emanez, eta azkenean ikusi ze nolako diferentzia, ez? 16 segundo amaieran, ez? Baina nik uste dut Urdaibaik hirugarren luze horretan egin dula, hori 8 segundo sartzea lortu du, bigarrenean parekotasun berean zeudela denbora berdinean, eta laugarren eta azken luze horretan beste 8 atera dizka hori, ez? Hemen dator San Juan. Lan erditan dira oraindik, ez naztu ikusentzule. Hasierako txampan, apurtu egin dute tostatxo bat, konpondu dute bizkor. Eta orain lan erditan da San Juan azken tokian abiatu eta gero. Lan erditan Bermeokoek 10-0 bederatziko kronoa markatu dute. Oriok ere bai eta Erne San Juanentzat 10 eta 11. Eta piztu egingo dira San Juango arroxak datu honen berri dutenean. Badute oraindik aukera. Hirugarren luzean eman di Urdaibaik egurra hori eta noski beste aurkari guztiei. Segundos a 1 Urdaibai. Vamos. Hor da bisua. Endika Perezen oiua, bigarren, eta hor bertan dugu Urdaibai. Mikel, aurrera. Bai, Lino karrerarekin gaude. Arratsalde Lino, gauzak okertzen direnean okertu egiten dira, gaur antolatzaile zarete eta azkenean Erluriopekoa, eta gero uretan ere, Urdaibaik egurra gaur azkenean. Ikustea fuerte daudela, dagoendik Kosta pedakau, San Juan dakau, ikusiko deuzengo, porque gure demoran dabiltza, eta biharrekoak ingeatzekean. Erabakigarria izango da San Juandarren lana, orain puntuek bere biziko balioa dute, oraingoz bakarra zuei Urdaibai, baina tartean sartuko balitzi eta arriskutsua ligarako. Bai, hori ala, porque gero estropa guztio gazia, beste hiru bagarrik gazia, eta hemen ikusiko dugu. Abese egiten du San Juanekoen. Fede pixka bat izango zenuten, gaur etxean izan da, estropa eremua bikain ezagututa, Donostiako bandera ere hor dago, abuztuan bukaera, Orioren garaia hausi izaten da. Bai, baina tandeetan jokatu, kontrola jokatu difentzia ondo jago. Balizakin guztua ginen, tokatu zeigun balizakin guztua ginen, baina zengo dugu ala gertatu eta ala izan berko. Bihar beharko du, bihar saiatu beharko duzu gaurko gutxienez puntu berreskuratzen. Hoi da, Castro, naberri irabazte deun da namukatuko hortan. Gari asko. Karreraren hitzak, hemen San Juandarrak lanean erlojupeko lanean gogoratu, 3 segundoko zigorra dutela. Araudiak horrela agintzen du, lehen estatxarik gabertetze gaitik tirani 10 segundokoa zartu diote, eta arazo tekniko bat izan dute San Juandarrek, eta legeak onartzen du, araudiak onartzen du, gero berriz irtetzeko aukera badutela 10 minututan hori konponduta, egin dute, baina hala ere 3 segundoko zigor hori izango dute San Juandarrek gero amaiera. Bait hori beraien artean, denan artean onartutako arauan barruan dago hori, zigor hori jartzea, horre saiestu arren gerta egiteken gauzak, inork ez dizela irtera faltsu bat eman edo, horregatik dago zigor hori jarria, naiz eta apurtu onartzen da irtera berri ematea, baina zigor hori mantendu egiten da 3 segundokoa, eta pasei doni baina ontziak hor dauka, 10-11 egin du bigarren ziabogorretan, baina 10 izango litzakez. Hortxe doaz San Juandarrak,
Seirak eta 12 minutu futbol jardunaldia martxan da. Herkules Atletik alde batetik, beste